Kaixo, ez ditaitaskun gara, Laudioko Gregorio Marañon Institutoan ikasten ari gara, karakterizazioa, eta aurkeztuko dizuegu hanka anputatu bat. Hauek dira erabiliko ditugun materialak. Azal koloreko gelatina, odol koloreko gelatina, burilak, hauts zeharragitsuak, makillaje grasoak, odol artifiziala eta kotoia. Tamaitzeko atretxoa. Ohe txikia izuna prestatu eta aktorea gainean jarri. Gelatinan oinarritutako efektu berezietarako prestatu duguna behar den aldean zabaltzen hasiko gara. Ezarritako oinarri horrek larrua azalaren antzeko kolorea dauka eta makillaje koipetsuarekin pigmentatua da. Behar diren aldeetan kotoia ezarriz bolumenak sortuko ditugu, nahi dugun eraren arabera. Hautsa zeharragitsuak jarriko ditugu dizdirak sortzeko. Odol artifizialarekin batera tindaturiko gelatina gehitzen dugu, ebakitze aldea nabarmentzeko. Makillajea atxikitzen hasiko gara makillaje koipetsuaren kolore desberdinekin. Atretxoa ezarriko dugu. Odol artifizial, gliserina eta beste fluido batzuk atxikituko ditugu lan amaitutzat emateko. Ohe txikia prestatu. Prestatutako makillaje naturalarekin pigmentaturiko gelatina ezarri. Behar diren aldeetan kotoiarekin bolumenak sortu. Hautsa zeharragitsuak atxiki tindatutako gelatina erantzi odol artifizialarekin. Eta gero makillatu. Atretxoa jarri, odol artifiziala, gliserina eta beste fluido batzuk jarri.